ikusten horiek, baina beste batzutan, begiran ibili naiz eta izan bat urteetan, hau praktikatzen eta ez dakit nor, eta bere egunean lehiatzen nintzen, baina ez dut inoiz kitorik eduki. Lan egin ibili direra, azken urteetan badokate beste aukera bat, eta dela habilitazioa. Habilitazioa balio zaizu erregistroan egoteko, ez zara kirol profesionala, baina gobernuak eta aldundiak ematen dizute aukera lan egiteko, lanbide hori orain arte eraman duzulako. Eta gauza bategatik besteagatik titulu esakazu, baina demostratu dezakezu esperientzia dakazula horretan, esperientzia profesionala. Orduan, nik uste dut gehienetan ematen duanean hitzaldi hori direla galdera izarra, eta titulik ez badaukagu zer gertatuko da gurekin. Esperientzia daukazu? Ez dakat esperientziarik, lan egin nahi izatea esperientziari gabe eta formakuntzari gabe, demagun ez dela oso sinesgarria, orduan gauzak minimo erabatean serioak izateko edo formakuntza adierazten duzu edo bintzat esperientzia antzea bat duzu, bestela zelan dakigu badakizula lanbide horretaz, ezta? Orduan, habilitazioa oso bide hona da, egoera guztu irentzat. Badago beste oso bat interesgarria dana, baita ere legean, eta da ardura zibila. Kirol batzuetan hau oso hartuta dago, beste kirol batzuetan esain garratuta. Egunen batean, zure kirolari edo zure ikasle, ditu nahi zuen bezala, baten bati zeo zerbait gertatzen baldin bazaio eta zure eraginpean baldin badago hori, zuk esan diozulako ezagik zer egitea, hartu hau edo kendu hau eta gertatzen baldin bada istripuren bat zure agindupean gauza gertaturako, ardura zibila egon daiteke zure kontra. Eta orain arte legedia ez zuen berez, eraz espresiki hori aipatzen, baina hemendik aurrera langile bat izan zaitezke, bolondresa edo ez bolondresa, baina langile bat zaitezke, lanbide bat burutzen zaude, eta horrek esartzen ditu nolabiteko baldintza batzuk. Eta baldintza horietan egon daiteke ardura zibilarena. Baten batek arazo bat jasotzen baldin badu zure agindupean, ardura zibila. Zer da, azkenean aseguro bat. Normalean kiroleariak istripuen kontrako asegurak edukiko dituzte lizentzian, guztietan bezala, baina teknikaren kasutan eta federazio askotan hau zegoen bat ere garbi. Ia ardura zan, ia lanbidea zan, eta hau dena garbi ditu da. Orduan, hemendik aurrera, teknikariak eta batez ere lizentzia izaten duten teknikariak eta registroan dauden teknikariak eskatuko zaiek ardura zibileko aseguro bat. Hori ez baldin badakazu eta egunen batean istripua baldin badakazu, bi arazo dituzu. Bat, zure aginduen horren eragina egon daitezken hainbat istripu, larrialdi ordenadako horiek, eta bestetik legea ez betetzeatik izan dezakezun izuna. Orduan, gauza guztietarako bizitza honetan edo gehienetarako baimenak eta seguruak gauza betean, lanbide hauek baita ere, bere ardura zibila edukiko dute honen gainean. Printzipioz esan digute hau ez dela bereziki garestia izan behar, ez da istripuen kontrako aseguru bat bezala, baina garbi dago bere kostua edukiko duela eta lanbide zaren horrek azkenean zure lanbidea, benetazko lanbidea baldin bada, printzipioz eduki beharko zenuke eta norberaren ardura da. Lan egiten baldin baduzu hirugarrengo batentzat, horrek zen du, hirugarrengo horrek, enpresa, udaletxe, dena delako hori, bermatu behar duzula aseguru hau izatea. Imaginatzen du Josebak aipatu duzuela hainbat gauza eta legea berez naiz eta onartuta izan da joan den urteko uztailean, berez legea martxan jarriko dela 2026ko urtarrilean. Orduan, benetik bi urte, ia hiru urtetara. Eta aipatu den gehiengoa horretan onartzen dela. Urtarrilak 2026, baina ardura zibilarena gaurtik eta atzotik eta joan den astetik martxan dago. Orduan hori interesgarri izango litzateke ahalik eta azkarren martxa jartzea, eta suposatzen dut federazio horretan lanean egon behar dela. Baina ez da federazioen ardura hori martxan jartzea, baizik eta profesional bakoitzaren ardura. Batzutan badirudi federazioa oso guztietaz arduratu behar dela, erraztea desatu zuen, lizentziekin eta barrekoekin, baina hori bermatzea profesional bakoitzaren ardura izan behar ditzateke.
Beste gauza bat, formakuntzan ikuspuntutik eta denontzako oso importantea eta derrigorrezkoa dena da, lehen sorospenetan formakuntza minimo bat izatea. Oraindik ez dago definituta, zelako formakuntza izan bat duen, baina badago jende asko kirolean lan egiten duela edozein esparrutan, eta lehen sorospen horietako formakuntzeari ez duela inondik inora. Gero eta gutxiago dira, azken urteetan, edo geu ditugun zenbakiaren arabera, 2016tik egin genuen ikerketa gaurko egunera, gauza asko aldatu izan direla, eta jende asko azken urte batetan formatu izan dela, kursio bat egin duelako, eta zakizera. Oraindik ez dago ezarrita zein izan daiteken formakuntzan minimoa, baina minimo hori beti minimo bat izango da. Beti derrigorrezko izango da, eta asegurua izango duzun bezala, erregistrean izango zaren, egon behar zaren bezala, lehen sorospenetan formakuntza minimo bat izatea. Naiz eta bolondresa izan. Ez dugulako aipatu, baina bolondresa izatea ez du esan nahi formakuntza asegurorik eta mota honetako agusik ez duzula. Bolondresa dagoen diferentzia bakarra da, ez duzula kobratzen, ez dagoela kontratu bat, egon daitekela kontratu bolondrez kontratua, baina ez kontratu lan kontratua, baina beste guztiak, bete berreako guztiak, bai bete behar direla. Ezberdintasuna bakarrik dugula jasotzen duzun egiten duzunatik, edo ez. Badago esparru bat legean, bereziki importantea dena, eta da adingabekoen zaintza. Eta adingabekoen gainean baldin bazaude, nolabaiteko formakuntza, klubean, entrenamenduetan edo dagoen, adingabekoak baldin badaude klubean, horretaz arduratzen dena formakuntza minimo bat izan behar du adingabekoen zaintzan. Formakuntza hori kirol eskolaren bidez egin dezakezu, doazkoa da eta zabalik daude kurtsoak, hasi ginen horien dela urte erdi edo kurtsoak egiten, pasatu dira 2000 eta ez dakit zenbat kirol teknikaria da, eta derrigorrezko izango da, adibidez kirol eskolean lan egiteko aurtengo irailetik aurrera. Baldin bazaz, aldun dira inskribetzera zure taldea, zure programa, ez dakit oso zenako izatu dut, baina eskatuko izute formakuntzare. Dauen teknikaria formakuntza minimo izan behar du. Baina, horrez gain, entitate bakoitza, berdin zait Bizkaiko Federazioa, berdin zait Euskadiko Federazioa, edozein kluba eduk behar du adingabekoen zaintzarako delegatu bat. Eta pertsonari beste formakuntza bat eduki behar du. Bestea baino pixka bat handiagoa izaten dena. Eta hau da Espainiako legeak ezarritako nolabaiteko ezaugarri bat. Ez dator bat lanbide legearekin, baina formakuntzaz ari garenez. Eta lege hau lopibia baino lege berriagoa denez, nolabait integratu egin da. Orduan, kirolean lan egiteko adingabekoekin formakuntza espezifiko berezi bat eskatuko da, batez ere adingabekoak dituzten eskubide bereziak bermatzeko eta horren gainean jakiteko. Kontutan izan behar duzue, adibidez, herri kirolak ez dituzte oso famatuak berdenik horregatik, baina kirolean arrasoak eman izan dira, arraso batzutan oso larriak, eta badago beste ezaugarri bat, da kirolean esaten dena umeen kontrako biolentzia oso sozialki onartuta dago. Eta garrasi egitea, eta gauzak esatea etortzen zaigun modura, edo hitz egitea umei pertsona helduei hitz egiten dugun moduan, agian ez dela modurik egokiena. Guzti hori zehazteko, badago formakuntza bat, eta batez ere bermatzeko, kasu honetan, umeak dituzten eskubide oinarrizko horiek. Eta, nire usatu dut, ez da. Azkarreko ganez, baina ez dakit galderak egongo diren, botan egon oso galderaren bat edo, saiatu gaitzen antzuten. Nik hasieratik federazio modure jarri duten zematxe izin den, legea bai egiten dagoela berba, txapelketa federatuetan, txapelketa federatu dagokionean, kirolarik fitxa federatu erakutsi behar duten bezala, internatzaile figura hori ere existitu behar da. Herri kiroletan figura hori ez da existitzen. Orduan nik ulertan dut, alde zaurretik, federazio bezala, gure lan bat horretik, identifikatu behar izateko, nortzuk izin beharko direzan, entrenadore figura horiek, txapelketa federatutan, kiroleren mura sartzen direnean, eta epaiak,
errepresentatu dauzen modure, beraiek beraien akta bete behar dutenean, txapelketa horretik, entrenatzaile figura hori identifikatute behar egon izatea. Hori guk Bizkaiko Federazio bezala ulertan dugune. Egin dugu kontsulta hori guk Euskadiko Federaziora, beraien abokatuaren bitartez, eta beraien erantzuna da, lehen honek bakarrik profesionalei eragiten dietela. Batzuntzat profesionalitza... Kirol profesionalizmu. Hori da. Profesionalitza horiek horrek konfusioak bidea hartzen duzku, ze gero. Enzigu ez gara kirol profesionala, baina kirol regulatu bat, federazioen bitartez, txapelketa territorialak, Euskadiko txapelketa duen, eta gaur, nik aurre ikusten dut lan hori egin beharko du. Galdera eta erantzuna datozela zure galderan, ezta? Bai, hori federazioak adostutako eta erregulatutako zeoz izan beharko litzatekeela, denok gutxi gora bera onartuta, baldintzekin edo, segurazki arautegian ez baldin badu jartzen, beste batzutan jartzen du, zu fobela baldin basoa, zu ezin zara jesarri orkitz horretan, ez da? Zergatik, publikoa baldin basara, egon zara zuetokian. Orduan, badago batetik, batez ere, berizapen fisiko bat, publikoa egon daiteke esparru batean, entrenatzaileak egon daitezke beste esparru batean, eta kirolariak badaude beste esparru batean. Kirolariekin eduki dezakezun konpetizioa aurreneko momentuan, konpetizioa bitartean, konpetizioa eta gara, esparru hori nola konpartitzen den edo ez, hori arautegian dator, ez da kirol guztietan. Eta komunikazio edo elkarlan laguntza ulertu dezagun modalitatearen arabera nahi dugun bezala, hori entrenatzaileak enbarko luke, eta pertsonari izango da, albidetua izango duena horra goteko. Bestela, ezin izango zara egon. Badago, utziko jasue adibideo jartzen, ez da? Surfeko konpetizioetan, edozein izan daiteke entrenatzaile publikoa. Denak elkarrekin dauzelako, ondartzan hor, uretik gertu eta ez dakizu bat eta bestean orden. Horren federazioak zer egin du esan du. Ingo gauza bat, konpetizio bat betzarako esparru mugatu bat jarriko dugu teknikariak lan egin dezaten publiko hori gabe ingurunean. Eta kirolaria joango da horra, hitz egin dezak entrenatzaileekin, berriro betara joan, edo, nik ez dakit oso ondo zelan antolatzen den, baina horren arte izan dena nahiko anarkikoa, mendik aurrera, nolabait zertarako, bermatzeko kirolariak eduki behar duen segurtasuna, lehen esan duela, eta osasuna, ez da? Eta konpetizioan garbi dago teknikariakin hitz egin behar duela, baina ez duela zerretan jaso beharrik inongo txalorik ez ezer, urbeliko izan zatik, ez da? Horra erabik esan dute horrela izan behar dela, denok adoz daude, eta horrela izango da. Euskadiko Federazioa, Bizkaiko Federazioak antolatzen dituen konpetizioan, baita beste edozein klub antolatzen den horretan. Arautzeko edo lehiaketa hori aurrera ateratzeko bidea hori delako, ez da, arautegi hori. Orduan, behin federazioak esaten duela, herri kiroletan modalitate honetan, beste honetan, eta nolabait uztartuz eta pentsatuz zelan lan egin behar du teknikaria, publikoa eta kirolaria, eta nola konpartitu behar duten espazioa eta bereien artean izaten duzten elkarrekintzak, nik uste hori egin beharreko lana dela eta beharrezko da horra egiten diren gauza guztietarako. Kontu da, disiplina danetan ez, baina disiplina batzutan figura hori badagoela identifikot. Adibidez sokatiran, taldeagaz kirolari sartzen den figura hori bai egiten duzun denatxerak, baina enzi fitxan kirolariaren fitxa emititzen zen. Hori de transmitidu gurtune. Ondo gabizenak urtzen prozesue, gure lan izan behar da, figura horiek kirolari fitxa monga barren, entrenatzaile fitxa. Badaude kirol batzuk, entrenatzailea eta kirolaria gauza gara izan daitezkela kirol batzutan eta egora batzutan. Baina bi gauza baldin bazara, bi fitxa ezberdina edukiko dituzu. Eta kirolari bezala hitzen baldin bazara, kirolari izango zara, eta hortik 5 minututara entrenatzea baldin bazara, entrenatzaile bezala lan egingo duzu. Zergatik, ardurak guztiz ezberdina direlako. Orduan, ondo egon daiteke hori, nolabait, teknikari lizentzia ez dagoen ez bagatuta, egin dezaguzio zerbait nolabait babes minimoa eta egon daitezkeen istriko eta bat saiesteko edo bintzat kontrolatzeko.
baina hori da partxe baten antzekoa, ez da? Orduan, ja, legea badagoela, nik uste dut badagoela aukera gauza ordenatzeko, hori erreflexio prozesu bat eraman beharko duke aurrera, eta horren ondorioz, esan, entrenatzailea disiplina hauetan, horrela izango da. Hemendik 26 arte nik uste dut gehienak, modalitate gehienak ez baldin badira ordenatzen pintzak, horietako batzuk, nik uste dut, nik enaiz aditua herrikiroletan, eta, ez da inen inora, baina nik ikusten dut badagoela hor pertsona bat interaktuatu egiten duela kirolariekin konpetizioa dago bitartean, beraz interpretatzen dut teknikari gisa asko baduela. Esan gara oso, ez da teknikari bat, zuek esan dut bali bat teknikari bat, baina esaten bali bat zuek badela, aurrera. Galderarik? Ez dakit, eskuko mikrofona ez da egongo, baina agaratzen du, kamerak hauz ondo bazin baldin bazabiltzan ikusten zuko zentzula. Galderarik, bai. Vale, tituluen kasuan, aldundiak ezarriko ditu zeintzuk diren tituluak edo federazioak ezarritako adibidez jardunaldiak baliozkoak izango dira, nola egiaztatzen da adibidez cualquier otro título técnico o técnica de la familia profesional, hori oso gara. Idatzita dago bezala, bai, baina berez neko garbi dago. Esan nahi dut, hori jartzen duenean kontutan izan behar zu hemen badaudela. Batetik, lizentziatuak, kirolean teknikariak esan daitezkenak. Beste batetik, TAFID eta TAFID familia horretako formakuntza guztiak errareratan dituztenak. Gero, federazioak gaur egun arte gure bidez eman dituzten tituluak. Gero, zertifikatu profesionalak. Eta, uste dut, lau horiek direla. Guztiz ezberdina dira, baina beraien artean nolabait gurutzatu egiten direla gauza batzuetan. Orduan, legeari asko kritikatu egin zaio gauza horiek ez ezberdintzea eta esatea erizaintza ikasten baldin baduzu, erizaina izateko izango da. Medikoa izateko ikasten baldin baduzu, medikoa izango da. Hori oso polita da kontatzeko, baina kirolean hori ez da gertatzen. Zergatik, formakuntza horiek badituztelako beraien eskubideak gauzak egiteko, eta beraien artean nahastuta daude. Orduan, nahasmen hori hortik dator, baina saiatu gara nahasmen hori nolabait ordenatzen. Horretan datza legea. Orduan, zein izango diren titulo baliogarriak, balio zaizunak erregistroan egoteko. Orduan, titulo ofizial guztiak balio dute legeak esaten duena egiteko. Eta ezakit konkretuki zalantza bat baldin badako zu eta argitu aldizut 3 segundutan. Esan? Ez, argitu. Argitu dizuela da? Postenez. Baina printzipioz hori izango ditzateke. Legeak nolabait jartzen du titulo bakoitza zenolako baldintzekin nor egin dezaken lan. Baina esparruak hiru dira, kirol zuzendaritza, entrenatzailea, konpetizio entrenatzailea eta monitorea, astapen eta hezkuntzan egin dezaken horrek. Hiru esparruetatik kanpo badaude berezitasun batzuk, baina ez dutuzte berezitasun horiek herrikiroletan eragin handia izango dutenik. Vale, eta adibidez, esaten duenean, competición multidisciplinar, es decir, corridos con el medio natural, así como animales, kasu hauetan, idiekin edo segiekin... Hori gehiago pentsatuta dago, horretara bideratuta baino, pentsatuta dago, batez ere, udalekuetan egiten diren gauza batzuetarako zuenduta. Batez ere, saldiak eta saldiekin egiten diren gauzak eta bar. Orduan, hirien kontua, gainera, ez dago berez oso lotuta kirol esparrora eta adingabekoen esparrora. Orduan, ikuspuntu horretatik, eskeskatu horretaz. Dena den, hori nolabait aurrera ateratzeko, zein izango litzateke titulorik normalena, ezagunena eta azkarrena horra egatzeko, herri kiroletako teknikaria, federazioak eskaintzen duen kurtso jarraituz. Kontutan izan, lizentziatu bat etorre daitekeela irakastera hori, baina ez baldin badu demostratzen unibertsitatean herri kiroletako formakuntza jaso izan duela, adibidez Deustuan ematen dute modulo bat horren inguruan, eta badakate formakuntza hori nolabait onartu daiteke
kreditu minimo kopuru bat duela, baina ni adibidez unibertsitatean egon nintzenan ez nuen formakuntza hori jaso. Ni ezin izango nuke herri kirolak irakatsi, ez balin badakizkit, ez balin manaz formatu horretan, eta baina zure lizentziatua zara, baina ni zientzietan lizentziatua naiz, orokorrean. Orduan, formakuntza espezifikoa eskatuko da. Multiaktibitatea, herri kirolak berez izatez batzutan, ez balin bazode super espezialitatuta modalitate batean, multikirola izango ditzateke, edo multirekorrekin harremana handia daka. Baina, aipatu duzun zati hori, batez ere, multikirolari dagokion formakuntza bat izango ditzateke. Izan nahi bali baduzu, pilota, futbol eta txirrindulatzako irakaslea eta hiru horiek izan nahi bali baduzu, mota horietako formakuntzak behar dituzu. Ezin zara multikiroleko irakasle edo teknikari bat izan, 3 edo 4 edo 2 kirologietan aditua ez baldin bazara, baina herri kiroletako formakuntzan denetarik ematen da, hori nolabait beldetzen da nahiko ondo. Esperientziak balio bat dugu, nor zertifikatzen dugu, adibidez gara zela pilo bat urte entrainatzak modun sokatuen. Federazioak no? Hori legeak orain norbetiko garapen batzuk behar ditu. Garapenak dekretuak dira, lege txikiak, legea konkretatzen dituzten beste paper batzuk, ezta? Eta hori ez dago oraindik zehaztuta berez. Baina oso galdera hona da, eta dekretu horretan jarri izango duena izango da, zer da akreatu gauzena, zu galdetu duzun hori, ezta? Balio izango duan federazioak egiten den, edo nire klubean jartzen baldin badu 15 urte pasatu izan ditu dela hemen ez dakiz ere egiten, balio igarri izango da, hor nik uste dut oso saiatuko garrera ahalik eta gardenenak eta garbienak izaten horrekin, baina ez du izan behar kolaborore bat. Azken finean, zuek ni bezala ni kiroletik nator, ez nator herri kiroletatik, baina beste kirol batetik nator, eta klubean sinatuko dizute egin zuen guztia. Hori erroa da, ez da. Bai, baina denaren gauzo bat. Kasu horretan, zure galdera horretan, zeren esperientzia akreditatzen daude. Kirol teknikari izateko hori izan zaren esperientzia hori? Profesionala izan zara horretan? Ez zara profesionala izan. Orduan, teknikari profesionala izateko esperientzia ez dagoazu ezarelako izan. Bolondresa izan naiz. Beste gauza bat eta zitza egiten dira dela. Ez que, asuntoa da, bolondres bezalako izan dako esperientzia, galdera hori baldin bada, uste jasuk eskatuz, aldatzen galdera, Bolondres bezala izan dako esperientzia balia izango zait profesional bezala akreditatu izateko? Erantzuna da, ez. Orduan, ikuspuntu horretatik, beste kirol batzuetan oso erraza da. Bizitza dagoelarekin, garbi daukazu, kontratu izan duzu baten batek, ez duzu inori galdetu behar, ez jartzen du hemen, teknikari bezala, ari izan zarela 15 urtetan, ez dakazu titul hori, baina lan egiten zaude, eta hemen jartzen du, asegurantza sozialean, ez da? Orduan, ikuspuntu horretatik. Herri kirolak bezalako modalitatean, pizkat komplikatuagoa da, baina muga horretan egongo da. Ni egongo izela ez egiten, nire kabuz, autonoma izan naizelako, nire, ez dakit, idiekin edo dena delakoekin, nire apostuak egin ditut, eta nire zergak eta barrakoak eduki ditut, eta demostratu dezaket aktibitate ekonomiko bat eraman dudala honekin. Berdin zait, idiekin, menditik bueltak ematen dituzun, edo harria botatzen dituzun izutuz botatzen, berdin zait. Baina badako oso zerbait aritzen dena, zeo zerbait egiten ari zarela. Orduan, nik uste dut kasu horretan, errez esango ditzateke hori bai. Inork ez balin bazitu ikusi. Ez da kasu lizentziarik, teknikari bezala. Inoiz ez duzu kontratu bat izan, eta ez dakiz eta hona zatoz esatera profesionala izan gara duzula. Ondo dago. Hori, hasieran hori bai transmititu dugu federazioan gure azkenean sortu aldan zalantza bai litri edo beste kirolarien ditxalizik, beste entrenatzailea batzun figura kasu honetan bardin izango duna. Herrikoetan inok izango luke zuk esan duzun duen teknikari module
justifikatu esperientzia hori ez dalako existitzen figura hori. Orduan, bolondrez lanetan jarritu daudenak kasu honetan? Ja, baina galdera hori da, bolondrez jarraitzen nahi izango duzu? Osea, egin dut pixkat ezberdintasuna, profesionala edo habilitatua, habilitazioa izatetik. Ez da berdina. Baituzte hor profesional bat izaten? Ez. Arreko edo bolondrez bat izaten? Bai. Entrenatzailea izan alda. Eta bolondreza zara. Eskatuko zaio. Taldean teknikaiak izaten? Bai. Dagoen kezka eta koska da nire esperientzia amateurrarekin demostratu ezin dezakedana nahi dut profesionala izatea. Zure begian ez, baten bat egongo da horretan pentsatzen. Kontu da, beraien lana, horrein ertien duten moure, segidu alizitea. Alde horretatik, habilitazio eskatzen duzu, eta habilitazio bat egongo da. Agian, hau ez dator bat gaurko bilerekin, baina habilitazioa emate horrek balio du adibidez, badodelako kirol batzuk, orain dela urte asko eman zituztela kurtsoak, eta kurtsoei nolabait balio gabetu edo inor ezin justifikatu ez dituen titulazioak direlako. Daudelako horritxo batean, zer titulu izango da, jartzen duelako, baina, zein sinisten du, nolako baliogarretasuna ematen zaien hori, beti zalantzazko gauza bat izan den, ezta? Eta ez dago soluzio bat bakarra eta ona gauza guztientzako, baina habilitazio hori balio du denbora tarte eta eremu batean gauzak bezala jartzeo. Orduan, segurazki habilitazioak ez dutela irango bizitza osorako. Habilitazioa izango da datozen 3 urteetarako. Eta gero, egon daiteke momentu bat, zarren tribunal de competencias. Zu badakizu, esaten duzula, badakizula honetan, jartzen zara tribunal baten aurrean, eta tribunal horrek erabakitzen du, gaizaren gauza horiek egiteko edo ez. Esan nahi dut, habilitazio hori baduela baitaren nolabiteko epeo muga bat, eta tribunalen zer, hori estetetako da. Formatu ez badin bazara, formakuntza normal horretan, kompetentzian habilitazio hori jaso dezakezu tribunal bateren bitartez, eta zure titulo eskuratu. Hori beste lanbide batzuetan, eguneroko gauza izaten da. Ni, hieltzera entzan naiz azken 50 urteetan, ez daka titulorik, baina etxak egiten egon naiz, eta joaten zara tribunal batetara, eta ematen dizute titulorik, behar baldin baduzu, edo nahi baldin baduzu titulorik, baterak izatako. Baina horretan berdin izango ditzateko. Orduan, habilitazioa lortzea, errekiroletan ez dituzte oso komplikatu izan behar. Nik batez ere oso ondo dakigolako, pentsatzen dut oso ondo dakigula, zenolako egoeretan dagoen errekirolak eta beste modalidade batzuk. Zago, egoer bakarrik ez egiten errekiroletaz. Baina, horrek baita ere nolabaiteko muga eduki behar du. Ezin da izan, jarraitu ezazue horrein arte bezala ezer egin gabe. Beste gauza bat dela, federazioa esfortzu bat abiden ari dela formakuntza bultzatzeko eta ez diogo inongo ekarpen honik egingo federazioari, esaten bali gabio. Zuk kurtsoak egin, baina gu habilitazio mundu guztiari emango diogu. Horrekin esan nahi dut, baita ere, gauzak justifikatu behar direla, argitu behar direla, eta ezin dela izan amnistia orokor bat guztientzako oso majoa delako errekirotako jendea. Orduan, gauzak orden baten bidez ezin behar dira, eta ordena gutxi gara pentsatuta dago. Orduan, ez dut uste lan egiten egondana horren arte inungo problemarik edukiko duenik eminteko lan egiteko, baina gauzak aldatzen ari dira, eta bai federazioan bitartez edo legearen bitartez gobernu bezala edo denadalakoa gauzak aldatzen ari dira eta evoluzio horretan nolabait zeure urratsak eman behar dituzu. Eskakizun maila gero eta handiago izango delako bizitzan, orokorrean. Orduan, hau ez da salbuespen bat, eta hori kontutan izan da, esan duzun galderari, arazorik ez, baina adi formakuntza behar izango dela, edo akreditatu beharko dela lehenago edo galago. Kirol batzuk egiten dabe deportea, entrenatzaile barik, tekniko barik, individualki. Kirol horiek behar, derrigorrezko entrenatzaile bat izan beharko dago gero txapelketara joateko edo
Badago figura hori? Hori federazioak esan barko du. Badaude kirol batzutan, zu entrenatzailerik gabe, parte hartu edo zakezula tokitan eta ez da zer gertatzen. Baina hori ez da lehiak esaten duen gauza bat. Hori dago inor responsabilitate zibila, ez zer hori... Ez baldin badago ekintzik, ezin dara arduratu zertaz. Ez du derrigortzen izan behar duzu bai edo bai. Ez badago, ez dago, ez da, adibidez, egontzak egiten dute aitarekin eta ez dago entrenatzaile bat. Baten aratzapelketara, ez dago inor guri horrez dugu zertan izan behar norbait, ez da? Osa, jarraituko dugu normal. Hor, kirolako ez bera autonomia baduela, bere kirolak zeren ustartu, garatu eta praktikotu behar den inguruan autonomi guztia doka esateko. Orduan, ez da derrekorrezko. Entrenatzaile bat egon behar dela kompetizioan, ez da inondik inora. Gauza da, badagoen figura hori, batera berrituela titulago, edo behar duela... Pilota jarri dezakezu eredu bezala. Aurkitxoan egon izarela botillero bezala, entrenatzaile titula. Baina behar da entrenatzaile hori partidu bat horrela hartzeko? Ez. Orduan, nik uste eta ibidea nahiko egokia dela kasu honetarako, ez da? Orduan egongo dira entrenatzaileak eta ez dizut izango kirol baten garapenerako zenbat eta teknikari gehiago eta zenbat eta mai tekniko gehiago kirolaren hobekuntzarako izango dira. Berez, gogoa, teknikari egoteko, bai, baina ez derrigortzen, baizik eta pixka bat laguntzen edo bultzatzen formakuntza ekimen guztiak. Galdera gehiagorik edo? Monitore moduan iritzu direnak, atara dute titulo zehazki, tekniko tituloa edo magisteritza egin edo... Lehen jarrita dira nahiko hurbila. Magisteritzak ahalbidetzen zaitu eskoletan klaseak emateko. Baina horrek ez baldin badakartza herri kiroletan oinarrizko ezagupen batzuk eta hor titulan ez da gartzen, baina guelta ematen duzu titulera eta gartzen da hor ziurtagiria. Eta ziurtagaren ikusi dezakezu zenolako gaiak eta barrakoak eman dituzu. Eta ez baldin bada gartzen, joan universitatera eta galdetu haber segin zaimen hori bere hori urte. Herri kirola badaude kredito kopuru nahiko esaterako orduan formakuntza hori baliogarria izan daitekela teknikariak herri kiroletako tegigarek esaten dutenarekin. Espezifikoa. Bai, orduan bai, bestela ez, nahiko garri. Orduan, badirudi, lehen esan duena, titulezu guztia nahiko naztuta daudela bata eta bestearekin, baina gero, pizka bat barneatu egiten zara eta ezagutzen duzuen titulazioen kontua eta barreko hori nahiko errez esaten da. Orduan, herri kiroletan irakasteko, nahi duzuna, herri kiroletan formakuntza eduki behar duzu. Eta formakuntza hori etorri daiteke bide formaletik, formakuntza, edo bide ez formaletatik, esperientzia. Eta hori da legea egidona. Horretaino, lehen hasi geran galdetu denak, bai aproba eta konsidero bat, ikusten da, profesionalantzako dala, eta gero eskolak kirolatarako dala gehien bat hori adierazten. Ze azken baten, herri kirola, hemen komentadan moduen bakotxak egiten da, arre jasotzen egiten, urte asko, arre jasotzen irekasten edo egiten, eta azkenean, arre jasotzen egiten dugu bera lana, eta egoten da, bera laguntzen bat, entrenatzaile bera, zatera esperientzia. Zer, gero ez da, ez du beste kirol batera hori egiten. Hora egiten da, arre jasotzen, ez da baita sokatera, ez da egiten tontzen, egiten da bera kirola. Bai, baina hori kirol gehienetan gertatzen da, esan nahi dut, hartu dezagun, igerikita. Batzuk waterpolo ematen dute, eta beste batzuk egiten dute sinkronizatua. Eta, bakoitzak edo behar du, dagokion formakuntza. Lehenengo mailan, igeriketa orokorrean irakasteko formakuntza bat bakarra dago. Baina waterpoloko internatzaile naiz
bakarrik, baina formakuntza bakarra da, eta guztien formakuntza jaso behar duzu. Hemen, geure daukagun nola plangintza horretan, lehenengo mailako entrenatzea esateko, herri kirol guztiak nolabait ezagutu eta bermatu behar dituzulo, badakizula erakastea. Gero egin dezakezu nahi duzuna, profesionalki, edo harri jasotzea, edo nahi duzuna, edo zuri hobeto etortzen zaizuna. Baina printzipioz formakuntza ezin da bereiztu, kirol gehienetan ezin da bereiztu, eta herri kirolak ez da kasu honetan beste kirol berezi bat. Orduan, gero, orain baitzete gaude, bigarren mailako entrenatzaile horrek zenolako kompetentzia garatu behar ditu. Segurazki egon barko direla formakuntza ezberdin batzuk, depende modalidadea zein den. Zergatik, irakasteko dauden erramientak nahiko komunak direla, baina gero teknifikazerako eta kompetizioan egitzeko, adibidez aizkoran egiten dena, ez da oso erabilgarria harrian egiten denarekin eta ez dako zerikusirik beste modalidade batean egiten denarekin. Orduan, horretan bai, normalen egiten dela, bigarren mailako entrenatzaileak badaudela entrenatzaileak modalidadeetakoak, beste modalidadeetakoak, edo bi modalidadeetakoak, nahiko antzerakoak edo bateragarriak izan daitezkelako. Hori kirol askotan gertatzen da. Eta kirol zuzendariak oraindik espezializatutagoak izaten diren formakuntzak izaten dira. Baina hori nolabait federazioaren eskuetan uzten dugu. Gu federazioak esaten duena, guk ez dugu gehiago jakingo bereik, baina galdetzen balin badute zerbait, erantzungo dizuegu, baina inposatu berez ez dut inoz hori gertatu deni. Nosotros como federación, para dar el título de técnico o entrenador, el problema que hay, que por ejemplo Berry Quirola no está esa figura, ni está diseñado cómo podemos dar. Por ejemplo, viene mañana un señor y quiere sacar una ficha de entrenador o de técnico o esto. Entonces, claro, si no lo tenemos diseñado, claro, lo que es verdad es que el estamento de deportista y eso está puesto, porque hay una de deportistas, otro de plus y el estamento de técnicos y jueces. Pero lo que no está, esto es el tema del técnico. No tenemos ahora mismo, ¿qué le damos? Con el nivel 1, con el nivel común de nada, no puede ser así. O eso lo tenemos que hacer nosotros dentro de la Federación Vasca, tendría que hacer para que el modelo, para que podríamos dar la ficha, esa ficha tanto de entrenador como de entrenador. Vale, te respondo de acuerdo a lo que he entendido. Herri Quirola, como otras tantas modalidades, se encuentra en el periodo transitorio de las formaciones, es decir, que no está en el régimen especial como están otros deportes, aparquémonos. En el régimen transitorio hay muchos deportes muy importantes, no es una división B ni muchísimo menos, no quiero que se entienda así. Los títulos del periodo transitorio los otorga la Escuela Vasca del Deporte, allá donde yo perpetro todos los días. Entonces, la federación promueve, ayuda, desarrolla, hace un montón de cosas dentro del curso, incluso el presidente de la Federación Vasca firma el título. Pero el título, de alguna manera, siempre viene refrendado por la autoridad pública, como en todas las demás federaciones deportivas. Nosotros en su día, dado que los planes formativos normalmente de todos los deportes vienen de Madrid, a través de lo que se llama el plan formativo, pero como Herri Quirola, los deportes tradicionales vascos, no está reconocido como una modalidad dentro del Consejo Superior de Deportes, pues fuimos nosotros como Gobierno vasco quien nos otorgamos de alguna manera la complacencia y, de acuerdo a un acuerdo con la Federación Vasca, se nos propuso un temario y nos propuso una serie de competencias para desarrollar en el nivel 1 que fueron aprobadas. Están colgadas públicamente desde el día que yo trabajé en la escuela, allá por el año 2018 la primera vez, son públicas, están acordadas. Mientras la Federación entienda que esas son las competencias y a nosotros nos parece que son razonables, pues van a seguir siendo las mismas. Cuando la Federación diga nivel 1, pues igual se ha quedado obsoleto, ¿no? Porque, no sé, hay modalidades que han cambiado, ya no se practican otras, pues se cambiará. Pero el plan formativo, vamos a decir, a nivel local vasco, está aprobado y es de mutuo acuerdo. Las titulaciones que se dan, de alguna manera, son perfectamente válidas para el ejercicio de la profesión aquí. Ahora estamos intentando resolver un problema que teníamos y que es un problema que va a afectar al 0,000001% de la población técnica deportiva vasca. O sea, estamos hablando de un caso entre probablemente 1 millón.
Si un técnico de Herri Kirolak, con su bloque común aprobado, intenta ser técnico de fútbol también, podría convalidar el nivel 1. Pero, como en Madrid no reconocen nuestra formación, y la tenemos que reconocer nosotros, tenemos que hacer un pequeño, vamos a decir, bypass, que lo tenemos solucionado ya, es muy sencillo y podría servir. ¿Cuánta gente que haga la formación de Herri Kirolak y haga su bloque común no va a migrar a otros deportes? Pues pelota sí que es como de casa, ¿no? Que está cerca. Pues no lo sabemos, pero por lo menos estamos inventando el bypass. Pero está todo muchísimo más oficializado de lo que entiendo derivado de tus preguntas. Y está todo acordado y hasta ahora ha funcionado como una balsa de aceite. Lo más, por así decirlo, lo que, si me dejáis pedir algo, así en plan deseo, para que pueda manifestarlo, sería que me gustaría que mucha gente de Herri Kirolak, de la gran masa social que lo practica, con sus clubes y con sus agentes, se verían muy imbricados en el proceso formativo y participarían de los cursos que se convocan, que se hacen, que se aprueban, que se dan los títulos, o sea, vamos, lo que hacen todos los demás deportes, y que esto fuera a más, y que si habría muchos niveles 1, pues habría una razón de peso para publicar un nivel 2. Pero ¿para qué vamos a publicar el nivel 3 si ni siquiera hemos publicado el 2? ¿Y para qué hemos publicado el 2 si de momento hemos hecho una cantidad pequeña de cursos en el 1? La demanda está aquí. No es que nosotros digamos que hay que hacer lo que hay que hacer. Yo puedo pedir cosas con mucha educación y con mucho respeto. Y bajo ese punto de vista, yo estoy animado, le felicito porque Joseba ha hecho una muy buena tarea en los últimos tiempos con eso y bueno, la colaboración yo creo que ahora mismo es 100%. O sea que por nuestra parte lo que hemos podido, lo que nos ha pedido humildemente, lo hemos intentado dar. O sea que yo no la refiero como un deporte que navega por espacios legales diferentes de los demás. Para nada. Entonces, con eso quería remarcar lo que ha hecho Juanmi, el presidente de la vecina. O sea, si la propia federación decidiendo que el nivel 1 es suficiente en este caso para emitir la ficha, punto. El nivel 1 es el que hay porque no hay otro. Vamos a empezar por la realidad. ¿Para qué habilita un nivel 1 de cualquier otro deporte? Para la iniciación en ese deporte. La frontera entre la iniciación y el entrenamiento para la competición en algunos deportes y modalidades es difusa. En la mayoría de los deportes es difusa. Entonces, pues bueno, entiendo que de aquí al 2026 hay tiempo suficiente para desarrollar, ya estamos desarrollando los niveles 2, y al 2026 ya habrá habido ofertas formativas para hacerte entrenador de esto, de aquello, del otro, por modalidades o por familias de modalidades o por lo que sea. Y en el 2026, la que quiera ser entrenador o entrenadora de esto, de aquello y del otro, va a poder hacerlo tranquilamente, creo yo. O sea, estamos en tiempo y yo no estoy muy preocupado. Creo que hay otros deportes que me quitan mucho más el sueño que Herri Kirolak. Insisto, y no es porque lo tenga como una modalidad ni mucho menos marginal. Para nosotros es muy importante por las connotaciones socioculturales que puede tener. Entonces, bajo ese punto de vista, yo no voy a permitir que haya una formación B en Herri Kirolak, no, porque sería faltarle respeto al propio deporte y a todos los que los practicáis, que estéis aquí o que estén fuera. Entonces, faltaría más. Vale, Mikel. Gu inerteak dute gara laguntzaileak, txapelketetara, hau da, txapelketa ofizialetarako bidez. Guretzako hemen, 2026 aurrera, txapelketa horretara laguntzaile ja izendarko da entrenatzaile. Titulo hori okidako da. Zer egiten du laguntzaile batek, desde la ignorancia. Porque laguntzaile esan daiteke... Hori da, orduan zelan esatu zuzen da entrenatzailea. Entrenatzailea da... Titulo bat okialaren anikokialot gorra lemenien, eta listo, eta erlo abide zaren jarretzen, ez? Alden egon da, ari xiltizuna dena, eta beste alde normalien erlo zeruek, vamos a decir. Orduan, bisetako bat beste bada entrenatzaile fitxa dutena, nizerrikot, irugarren bat hor behin jarrike, edo han inguruen ikusten entrenatzaile fitxa horrekin? Nik eta legeak ez ditugu gauzoiek erantzungo. Horretarako, federazioa izan behar duela kirol horren ahots aman komuna eta bateratua esaten duena, babeira. Arre jasoketan egongo dira, bi pertsona, bat laguntzailea, beste entrenatzailea egon daiteke, baina egon daiteke 3 metrotara, edo ez dakiz nolako esparruan, ez dakidalako berez entrenatzailea eta laguntzailea pertsona beharra izan daitezken, edo ez dakat ez da idearik ere. Eta gainera ez dut pentsatu nahi horretarako zuek zaudete. Ez dine, justo berak altu da behin, bera eta bezala, eta entrenatzaile barrik, nik esan ador bat, nik laguntzaile die, ni entrenatzaile barri natu.
badaude kirol... Hor esteko inorrez. Joanik laguntzaile dut, ez die laguntzailea. Hori da esan da dena. Hori denik gure duda de hortik zein da diferentzia laguntzaile, cuál es la diferencia entre entrenador y evidente o entrenador relojero. Si tienes que hacer información. Laguntzailea, baina hori bakarera, barrak emoteko ez da harriko laguntzaile bezala, harrikoak aldotxo esan, venga, baina entzago ez da zer. Baina, zuk ez aukera duzu aurra horrien laguntzaile zen eskoen nola entontzia. Ja, bai, alda, ez da... Edo ikie eusten da benak edo aixuran dokenako bai. Teorian, kirol profesionala, monitoria entrenatzea denadakoa dana, aplikatu egiten ditu kirol zientziak, izan daitezkela. Entrenamendu oinarriak, taktika, teknika, pedagogia, psikologia, fisiologia eta biologia, hor dauden horiek. Zu bakarrik makil batekin, egurra kentzen baldin bazaude tronku batetik, eta ez baldin baduzu intertuatzen berekin, baizik eta kentzen duzula hori, horrek ez dago inongo zientzia horien aplikaziorik. Baina beste gauza da, esaten baldin duzu. Hemendik, handik, hortik, aurrera, gehiago, gutxiago, hor interakzio bat dago. Ez dakit ez da ideiarik, ez duten makilarekin, eta zen horako lan egiten du eta zertarako. Baina, diferentzia horretan dago, laguntzaile bat baldin bazara, eta interakzio horrek barkarri balio baldin badu, demagun, harrera hortzen baldin bada, zeo zerbait saiesteko, dena delako bat egiteko, kirol horretako garapenean ez dago inongo erantzunkizunik, ez ezer, duan ezak kirol teknikari bat. Txirrindularitzan oso garbia da. Kotxean dijoan zuzendari teknikoa, estrategia, teknika eta taktika aplikatzen ditu, kotxean dijoalako eta txirrindulari esaten dialako, arriba pa abajo eta derecha eta izquierda. Baina mekanikaria hor ondoan dago. Mekanikaria bakarrik egiten duena da bizikleta konpontzea, mekanikaria kotxean doa, baina ez da kirol profesional bat. Beste motatako profesional bat da, horretan edena. Laguntzaile bat izan litzateke, izango litzateke laguntzaile bat, edo familia horretan hariko zen. Baina, dio dana, federazioak esarri barko du, zenolako profesional mota ezberdinak onbarke dira modalidade bakoitzean, eta zen bat diren, eta ia gutxi, asko, neko diren. Ez da ideirek ere, baina, atento laguntza. Una pregunta que no he ido a hacer con el tema de los animales. El tema de los animales, pues está lo que es la pareja de bueyes, luego hay los carreteros y luego hay un señor que es el que lleva pues, prácticamente el tema de los bueyes. Ese tema, y ese va a ser un tema que es muy peliagudo. Que esta gente puede desarrollar su esto y es... Entonces, ahora mismo no es... Pero esto, si un día, no sé, hay una figura que se llama el relojero y es prácticamente el que controla lo que hace esa pareja. Ese también entraría en el tema ¿Qué habla la federación? ¿Qué le voy a decir yo a la federación? Si no tengo ni idea, ni yo ni a la institución a la cual lo represento. El sería el que va en el coche en ciclismo diciendo ahora sube, ahora baja, ahora aprieta. Si damos por hecho que los practicantes, en este caso son los animales, que están protegidos por una serie de leyes de trato, vamos a decir, justo y no explotación indebida de los mismos, etc. Eso yo creo que lo sabemos todos y todas. Si tenemos en cuenta eso, y si asimilamos que el animal está actuando, por así decirlo, de deportista en un momento dado, y vamos a echar la imaginación al tema, el que controla la actividad física de esos animales y dice arranca y para, a todas luces es un entrenador. Independientemente de que su, vamos a decir, objeto, vamos a decir, de gestión del esfuerzo no sea una persona de carne y hueso, sino que en este caso es un animal. Pero, y esto lo traigo de otras modalidades que también utilizan animales para determinadas cosas, pues cuestiones que tienen que ver con la caza y, bueno, ciertas modalidades que utilizan animales y que son necesarias para el desarrollo de la propia actividad. Entonces,
quien gestiona la actividad del animal es como si estaría gestionando la actividad del humano. Entonces, si comete errores, si hace las cosas de manera indebida, si no es una persona que asume esa responsabilidad. Otra cosa es que el que, no tengo ni idea, recoge lo que van sembrando los bueyes por el camino. Eso no interactúa de ninguna manera. No sé lo que hace, pero desde luego no tiene nada que ver con la gestión del esfuerzo, con lo cual pues no sería un profesional. El otro sí, el que dice arranca y para, sí, claro. Entonces, por ejemplo, en la hípica, ¿qué sería? ¿Entrenador? ¿En la hípica en qué modalidad? En una carrera ahí. En una carrera de caballos, de hipódromo normal y corriente. Pues el que diseña toda la estrategia de esfuerzo del caballo y el que le dice al jockey si antes y después se apriétalo, si suéltalo, el que dirige la carrera, se dirigen, las carreras estratégicamente Estratégicamente, pero el que va a montar el caballo es el jockey y el que en un momento dado decide qué es lo que tiene que hacer es el jockey. El jockey es otro tipo de técnico. Sí, hay una dirección, hay una dirección deportiva por detrás y hay alguien que en un momento dado podría ser considerado técnico, que es esto. De la misma manera que también es un poco confuso, por ejemplo, en los saltos también, ¿no? Hasta qué punto el director condiciona la labor. Pero bueno, no nos perdamos en estratificaciones diferentes que están todas pensadas, te lo puedo garantizar. Sí, hay dos opciones, de deportista y de técnico. Pero yo en principio no le veo ninguno. La pregunta que ha hecho Ramiro es el relojero, ¿no? Que es el que controla cuándo tiene que salir el buey, cuándo tiene que parar y cuánto tiene que descansar. Pero eso no son los entrenadores son otros. El que forma la pareja de bueyes es otro, diferente al relojero. Pero el que está en la cancha deportiva interactuando es esa figura, a su buey. Claro, es lo mismo que tú en tu recinto deportivo, en la instalación pública que tenés. Que la mayoría... Sí, que yo pongo esa pregunta porque a eso iba. Porque, por ejemplo, pues normalmente Por la ficha de entrenador. en casa hace otro y luego allí, pues al final hace uno que al final sale un poco de reloj y le dicen, tienes que hacer 40 clavos y al final hace 40 clavos. Si toma cualquier decisión estratégico-técnica es un entrenador. Y me dices, oye, que hay muchos entrenadores en IDIPROA. Pues igual sí hay muchos, pero en el fútbol tienes 14 y si entras en el banquillo, no pasa nada. Sí, hay entrenadores de todo tipo y de toda especialización. Entonces, Si la pregunta era si, por ejemplo, dentro de ese contexto puede estar cualquiera dentro de la plaza haciendo de eso. Entonces, de acuerdo a esas labores, la federación tendrá que determinar hasta qué punto gestionan o no y hacen aplicación o no de las leyes y las, de alguna manera, fundamentos del deporte y entonces pues se decidirá o no se decidirá y se le exigirá esto, aquello, el otro, igual hay una titulación especial para alguna, ¿por qué no? Pero eso nosotros no lo vamos a decidir, seguro. Beste galdera bat, gu epaian duke ze bete behar batekuz hor fitxa bat erakusten duzuen, laguntzaile bat edo kirolaria bat Zu, azken finean, finkatuen basarete arroetik bat eta lehenengo araute egon da. Zer den, zertarako hori duen, zer egin behar duen, zer ez duen egin behar, eta, bueno, arautegi ez da izendatzea bakarrik izazera. Bueno, pues, ya hemos creado los entrenadores, baina matematika galdetuko dugunik, eta zertarako, eta nondik, eta nora, eta noiz, eta, bueno, galfa, ez dira, arautegi egiten, garatu behar dira, entrenatzaileak dituzten normalean eskubideak eta lanak eta bete behar. Eta epaile batek, santzionatu behar baldin badu entrenatzaile batek egiten dagoelako arautegian jartzen ez duen gauza bat, beste dozein kiloletan gertatzen den moduan. Orduan, nik uste dut hori lan polita dagoela garatzelako orduan, agente bakoitzak zer egin behar duen momentu bakoitzean, eta gero epaileak egiten duena da hori aplikatu dagokio momentuan. Ez que hori da, Carmele komentatu izan dagoela, eta jasotzen egiten dau, deko laguntzailea da, harria jatzen beste lagundu. Alboan deko referua esaten dutzen da, horrein zarraktu hau, horrein kurildiru hau. Adibide jartza batik, ez da berdina erlojoa erakustea,
Soy relojero, mira, mendok ez relojua. Ez duzula ezer egiten, eta denbora horren kudeaketaren arabera egin behar dituzula, ez dituzula egin behar, hainbat gauza. Orduan, biak izan daitezke izendatuak relojero, baina batek eragina esaten du erantzun horretan, eta besteak bakarrik da erloja sustentzen duena. Orduan, erantzuna berdina. Federazioak zehazki jakin beharko du, hor agente bakoitzak zer duen eta zer ez duen egin behar. Uste dut, hemen lanek gehien dekota federazioa da. Kasu honetan bai. Araututea, kirola guztiak eta persona guztiak parte hartzen denak. Imaginatzen du gainera, herri kirolak bezalako federazio batean, federazioak proposatzen dituela gauzak, eta nolabait gero hori bateratu egin behar da, eta klubak horrekin bat etorri behar dira, ezta? Ez dute aprobatuko gero asanbleak errespetatzen edo ulertzen edo bat ezatorren gauza batzuekin, eta hor arazoak joango dira, baina munduko gauzarik normalera da hori, ezta? Denak ez dugu pentsatuko ikusiko gauzak, baina azkenean zer aterako da, gutxion ateratzen dugun ertain hori eta gutxi goraberako hori garbi izango dela. Eta segurazki arautegi horrek moldaketak eta gauzak ekarriko dituela etorkizunean, erabaki genuen horrela esatea, baina gero ikusi dugu praktikan hori ez dela ondo izbadatzen, edo ez dela ondo egiten dela dakoa, hori da aldatu behar da. Baina hori da, kirola eguneroko bizitzan gertatzen nahi moldaketa, orduan ikuspuntu horretatik, lehen goratzen zarete, entrenatzaileak ez izirela atera hori, jarri zizkieten, gero ateratzen bali behar, sanzioak daude, eta hori berria da, hori ez dator orain dela 15 urtetik ona, egin behar gauza berri bat. Orduan ikuspuntu horretatik, moldaketak eta modernizazioa neurri batean. Eta hau, dago eta lana, eta hemen lan egiten duzuna, eta eskola lan egiten da, 2006an, hor itxiko da bera, obligazio izango da, eta gero esko izango da hori egitea. Izango da igual horrek piztu hau lana, eta entuko da eguna, eta hemen gauzatzea da. Legea baldin bada, legoa delako, ez da jomendio bat, ez da iragarki bat. Inok. Zela gertatzen dazku, igual egin du lan bat gauza batean, eta egiten da igual gertatzen da. Bai, baina bueltatu daitezke lehen azaldudan gauza batetara, da aurkezpenaren hasieran. Praktikante batek, kirolari batek etortzen baldin bada, eta nolabait ikusten baldin badu beraien eskubideak, segurtasuna edo osasuna ez daudela bermatuta, joan daiteke eragile baten kontra, esan ez, entrenatzaile horrek ez du egiten egin behar duena, esan dialako, egin duelako, gaur egun hori ez izu, joaten zara epaitegera horrekin, esan duzute, ez dago legedia, ez dago araututa, joan etxera, adibidez, ezta? Baina legea baldin badator, hortik etorri daitezken salaketa guztiak aurrera joan daitezke, hemendik aurrera, eta guraso bat baldin badator, eta denuntzia bat jartzen baldin badu, entrenatzea baten kontra gauzak ez dituela egin behar dituen moduan, hori aurrera joan daiteke eta epaileak esan dezake, hemen lege bat dago jartzen dena. Orduan, pentsatu behar dugu oso era praktikoan eta nola konportatu egiten garen gizartean, ezta? Orduan, baten hori eskubideak urratuta baldin badaude, eta batek pentsatzen baldin badu, orain aukera dauka gauza horiek salatzeko eta aurrera joateko horrekin 2026tik aurrera. Gaur, adibidez gaur, ezin izango zuen hori salatu zeratik legea dagoelako, baina oraindik ez dago martxan jarrita gauza batzuetan, beste batzuetan bai. Orduan, hori izango litzateke pixka bat azalpena. Eta nik jartzen baldin badu, aizkolari klub bat gatikan, eta nire ondoan jartzen baldin bada beste bat, nire ondoan beste klub bat edo beste enpresa bat eskaini dituela klaseak edo formakuntza honen gainean, baten bat tituloa baldin badauka eta beste bat tituloa ez baldin badauka eta ez baldin badago erregistruan, zeinik pentsatu duzu egingo duela salaketa bestearen kontra titulo duena. Hori da, gizarten zat, gu farmazia bat irekitzen baldin badugu zutabio izkin honetan, ez da etorriko hartzaina guri ezer esatera. Ondoko farmazia duena, etorriko dago gana, ez da etorriko guena, baina salaketa bat jarriko dugu epaitegietan. Legea dionez zutabio ezin dugula farmazia bat ireki izkin horretan,
salaketa, eta hor dagoena, ez da mugitu behar izatea etxetik, orduan gauzak horra funtzionatzen dute gure izatean gutx gora gara. Kasu horretan, bolondresan kasuen horrek ez dire sartzen erregistroaren barruan ez dire identifiketa. Erregistroan ez, baina bete behar dituzte legeak esaten dituen gauza guztiak. Bi gauza ezberdinak dira. Ez que hori burut argitxiz ez dakit argiratu bat bolondresan. Bai, profesionala, ulertu dugu profesionala da kontratu betekona, dana legeztetu dekona, baina hortik kanpo dagoena da bolondresa. Eta bolondresan ez eta registro ez egon, hori bete behar dugu. Bai. Responsabilidade Ardura berdina da. Responsabilidade berdina deke? Hori burutu txikako. Justiz. Formakuntza behar du, beste guztiak bete behar du. Pertsonala da edo klubak izan da? Depende. Banekako izan daiteke, edo klubak eskatzen duen aseguru zibil bat guztientzako. Demagon 8 entrenatzaile ditu dela guztientzako, aseguru berdina edukiko dut, nahiz eta bata dedikatu gozo ezberdinetara, adibidez. Edo badaude klub batzuk oso elkartuta daudela udaletxeekin, ezta? Eta udaletxeak norbait udaletxeko baten batek egiten du asegurua hor lanean ari ginen teknikari guzti behintzat. Esan daiteke, bai, asegurua 3. batek egiten baldin badu, hori. Eta egongo da baten bat agian asegurua duela, lizentziatua delako eta lizentziatuen elkargoan izen emanda dagoelako. Bi badaukate bere asegurua propioa, orduan egiten dituzten gauza guztiak elkargo horretan baldin badaude, ardura zibilaren barruan kolko litzeteko. Orduan ez du behar beste aseguru berezi bat, baina orokorren arabera. Bi entrenatzaile da monitore bat ekitza eta asegurua kluban analizatzea eta Bai, ez dut uste monitore eta entrenatzaile edo zuzendari tekniko baten arteko responsabilitate zibil hori oso ezberdina izango denik dirusari baldin bagara. Porque ardura zibila nolabait da hori, bermatu egiten da, zenolako kompensazioa ematen da, berdin zer egiten duzun, baizik eta noraino diruz badaukazu hor nolabaiteko motxila bat, gero zure ardura zibila horretan diru aurrean jarraitzeko. Orduan, ez da, aseguro etxea ez da etorriko zer, baina zu konkretu zer egiten duzu ez. Ikumen duzu eta ardura zibila, ez da zenbatekoa, eta arazo baldin bat duzu, hor duzu diru poltsan, horren kontra joateko. Beste RC baten antzekoa, ez daka berezitasun berezik, baina bolondresan kontuan, bai, esan dizuet, eskubideak ez dira teknikarienak, ez gaude hitz egiten legea, teknikari dagokie, baina eskubideak eta eskubide horiek bermatu eta esan bertu izenak erabiltzea dira, kirolariak kontuz honekin. Orduan, asuntoa da hori. Ni bolondresan aizen ez zu bolondresa baldin bazara eta legea esartzen dituen bete-berri hauek ez baldin badituzue betetzen, legetik kanpo zaude eta izuna jaso ditzazkezu. Hor badago regimen sanzionado bat, esaten dena, lege guztietan bezala, ez baldin dituzu gauzak egiten behar bezala, hau gertatuko da. Horretarako edo horretan oinarritzen da epaile bat, izuna jartzerako orduan. Orduan, bolondresa izan edo profesori izan, horretan berdin du. Imaginatu, bolondresa nahi zenez, izan daiteke un depredador sexual bolondresa naiz. Adibidea agian ez da oso adierazgarria ez da, baina gauza horiek ezin dira justifikatu. Bolondresan naizelako ez dakate titulazioaren beharrik. Orduan, niri asko gutzen zaizkit zirugiak egitea, eta bolondresan naizenez, jendea, ebaikogintzak eta barkoak egin ditzazke ez da. Honetan berdin. Gitxinez gure aldetik hori argiztea gure nabarakutsu dugu. Hemendik aurrerako nondin arakoak eta federazionetik laster baten Bizkaiko federazionetik promoibute gitxinez laster baten lehenengo mailako entrenatzaile ikastaroaren bigarren promozioa atarateko gara. Asmoa da, datorren hilabetean martxoan kutsu kurtsoaren oinarriek aurkeztutea eta data zeintzuk izango direzan, bloke komune perbeindeko KTF-gaz maderako hori ekaineko bereik aurreikusita daukaten ekainean egin alizatea, gero irailean blok espezifikoarekin hasi aliziteko, hasi guk printzipioz gure aldetik eskuetan dagoena joango gaita. Eta gero
ja beste kontuek entrenatzaileen figura identifikatutea eta zera hori, bai da federazioak bere asamblisten artean ulertuten dut, adostuten joan beharko dan kontu bet, eta bestaldetik hori bai guen eta guraldik garbi okitea bai, profesionala ez den figura hori eta bai dena bolondrezak, barri geratu da, legeak eskatutako baldintzai, bete beharko duzuna. Beste gabearik edo, zauzero bat dokumentako. Listo. Eskerrik asko tortearen eta berak esan dago esan beste zelantzaileak edo badako, guri pasau edo berari email horretara pasau eta jango gara erraituta. Eskerrik asko, bai?